Gai honetan ikusitakoa laburbilduz. Bueno, lehenengo eta behin ikusi dugu nola mekanika kuantikoak baditu bere postulatuak. Hau da, badaude gauza batzuk onartu behar ditugunak aurrera egiteko. Eta horiek nolabait zehaztu egin ditugu, oso argi eukitzeko zeintzuk diren onartu beharreko puntu horiek, hau da, postulatu horiek. Gero bestaldetik baita ikusi dugu nola Heisenbergen ziurgabetasunen printzipioa nolabait orokortu indezakegu edozein A eta B eragietan aplikatzeko, eta daukan adierazpena hause genuen. Zer esanik ez, A eta B, X eta P egiten badugu, orduan, lortzen dugu, berreskuratzen dugu Heisenbergen ziurgabetasunen printzipio popularra dana, ez popularrena dana. Eta azpimarragarria dugu, halako adierazpen hori lortzeko bakarrik erabili ditugu algebra, eragileen diferenten algebra erabili dugula. Gero bestaldetik interesantea dugu baita eragileen batezbestekoek uin funtzio batean. Kalkulatutako batezbestekoek daukaten denboraren garapenarekin lotutako ekuazioa. Hau da, batezbestekoaren deribatuak, denboraren deribatuak duen adierazpena. Eta honekin lotuta daukagu Ehrenfesten teorema, azken finean dugu hementsagoen ekuazioa, baina aplikatuta X eta P eragietan, eta daukagun adierazpena da ia bai hau kenduta, aztertu genuen bezala, klasikoan, adierazpen klasikoan ateratzen genituen ekuazioen antzekoak ditugu. Hori alde batetik eta gero bestaldetik baita Birialaren teorema dugu, non energia zinetiko eta energia potentzialekin lotutako lotura edo erlazio hause dugula. Batez ere hau erabidegarria dugu, daukagun energia potentzialako konstante bat bider X ber N-ren kasua dugunean. Ze kasu horretan bai, energia zinetikoen batezbestekoa eta energia potentzialen batezbestekoa, hau, hementxe ordezkatzerakoan, bi horien arteko erlazio bat geratzen zaigu. Eta baldin eta jakitzen badugu zein den daukagun egoera geldikorren zehazpimargarria dana, Birialen teorema bakarrik aplikagarria dela egoera geldikorretan. Beraz, hau gero egoera geldikorren batezbestekoen energia zinetikoen batezbestekoak eta energia potentzien batezbestekoak dira erlazionatzen direnak. Bueno, ez da esaten ari nintzena, balin eta energia jakinezkero, orduan lortu dezakegu zuzenean erlazio hause jakinezkero ere, zein den energia zinetikoa eta energia potentzialen batezbestekoen balioak ere. Gero bestaldetik ere interesantea dugu, aztertzea zein den Hamiltondarren autofuntzioen ikustaraztapena. Honekin esan nahi duguna da, gutxi gora bera ateratzea zein den Hamiltondarren autofuntzioek daukaten forma, gutxi gora berako forma. Gero tokatuko zaigu gauzak analitikoki eta zehaztasun gehiagorekin aztertzea. Bueno, eta adibidez, esate baterako, demagun, daukagun energia potentziala, olakoa dala, eta dakigula edo esaten digutela, gure oinarrizko energia hause dugula. Bueno, nola kalkulatu gutxi gora bera egoera honi dagokion autofuntzioa, bueno, horretarako ezinbestekoa dugu eta gure erreferentzia beti dugu uin funtzioaren konkabitateak betetzen duen erlazioa. Eta horretan, VKN-ren ikurra eta uin funtzioen ikurra aztertuz, jakin dezakegu uin funtzioa ganbila edo aurra den. Eta horretarako egiten duguna beraz, kasu honetan, egoera lotua dugu, beraz, uin funtzioa, X infinitoa dagoenean uin funtzioa balio batetik hasiko gara, kasu honetan uin funtzioa zerotik hasiko gara, eta positiboa dela aukeratzen badugu, hori beti egin dezakegu, positiboa zein negatiboa aukeratu dezakegu, ze beti dago ikur baten aldea ez doalako inora, eta hori dela eta orduan uin funtzioa positiboa izan da, orduan aztertzen badugu, uin funtzioen bigarren derivatua hau aztertuz, eta kasu honetan VKN eskerreko alde honetan positiboa denez, eta uin funtzioa positiboa delako orduan hementxe aurra dugu. Esaten bat digute gero bestaldetik oinarrizko egoeran gaudela, orduan alik eta oxidazio gutxien izango dugu, orduan horrela aurre izaten, gorakorra izango dugu, eta bi puntu interesanteak ditugu. Kasu honetan dira bi
puntu hauek. Ze bi puntu horietan dugu V eta E berdinak direneko puntuak, beraz, bigarren deribatua 0 egingo zaigu, horrek esan nahi du inflexio puntuak izango ditugula. Orduan, ordura arte aurra izan bada, orduan hemetik aurrera ganbila izango dugu. Eta gero bestaldetik, interesantea dugu, hementxe daukagun energia potentziala simetriko izan da, orduan, uin funtzioak simetrikoak edo antisimetrikoak izan daitezkela. Hori dela eta, orduan, hementxe daukagun uin funtzioa derrigorrez simetriko izango dugu, ze antisimetriko izateko 0tik pasatu behar dalako. Orduan, hemetik aurrera berriro errepekatuko zaigu eskerrean gertatzen danaren berdina. Hori, oinarrizko egoeran kasuak. Esaten bat digute, aztertzea zein den lehenengo egoera kitzikatua, hementxe E2 energiarekin adierazten diguten abantzeko gauza bat egin beharko genuken. Gauza bera, aztertu beharko hasi beharko ginateken eskerreko aldetik, uin funtzioa positiboa eta aurre izaten, beraz gorrakora izango den, eta berriro hementxe bi puntu hauek ditugu importanteak, ze kasu honetan inflexio puntua hementxe dugulako, eta orduan hementxe aldatuko litzateke. Baina, lehenengo egoera kitzikatua oszilazio gehiago izango dugu, eta kasu honetan antisimetriko oszilazio gehien izateak, orduan derrigortzen du lehenengo oinarrizko egoerarekin gertatzen ez dana, orduan kasu honetan antisimetrikoa izango dugu. Horregatik, 0tik pasatuko da ere, eta 0tik pasatzerakoan baita beste inflexio puntu bat izango dugu, ze bigarren deribatua kasu honetan uin funtzioa 0 edalako, 0 izango dugu. Eta orduan aldatuko dugu baita, ganbila izatetik aurra izatera, eta hementxe eskerreko gertatzen denaren aurkakoa izango dugu, uin funtzioa antisimetrikoa izanik. Orduan, era horretan aztertu dezakegu egoera diferenteen gutxi gora berako adierazpena. Hementxe berriro gure helburua bakarrik izan da aztertzea gutxi gora bera nolakoak izan daitezken Hamilton-darren autofuntzioak. Honekin batera baita aztertu dugu korronte dentsitatea, hau da, dentsitate probabilitatearen fluxuan, norantza dijoan, aztertzeko erabiliko duguna. Azken finean, kontzeptu hori atera dugu, eta ekarri dugu nolabait, fluidoen dinamikatin, hortxere daukagu korronte bat, dentsitatearen korrontea, partikulak edo fluidoak duen abiadurarekin lotuta dagoena. Beraz, hortik atera dugu, kasu honetan ez daukagu dentsitatea, baizik eta kuantikan daukaguna da dentsitate probabilitatea. Beraz, dentsitate probabilitate horrekin baita egokitu dugu dentsitate probabilitate horri dagokion fluxua eta adierazpen honekin erlazionatu egingo dugu. Gero ikusiko dugu abene ze egiten dugun adierazpen hauekin. Eta gero bestaldetik baita aztertu dugu zein den gure eragileak adierazpen eragile linealak izan da, orduan hauei egokitu ditzaiokegu adierazpen matriziala. Eta atera dugu nola kalkulatu eragilei dagozkien adierazpen matrizia. Beraz, matrizen agertzen diren elementu horiek, AIJ elementu horiek nola kalkulatu. Zer esanik ez, horretarako ezinbestekoa dugu halako oinarri bat erabiltzea, eta baina eta gure oinarria batez ere finitoa denean eta diskretoa denean, orduan bai erabilgarria izango dugula matrizeak erabiltzea. Ze, matrizeak izan da, askoz errazagoa izango dugu adibidez, eragile horri dagozkion, autobalioak eta autofuntzioak kalkulatzea. Askoz errazagoa da matrizekin lan egitea, ala eragile diferentzialekin lan egitea baino. Baina hori bai, horretarako gure oinarria izan behar da diskretoa eta batez ere mugatua. Eta hori askotan ez da horrelakorik gertatzen. Eta gero amaitzeko ere momentuen adierazpidea aztertu dugu. Orduan, horrek ze esan nahi du? Normalean guk uin funtzioa X espazioan eta T aldagaiekin aztertu egin dugu, hala eta guztiz ere baita honekin lotutako Fourierren garapenarekin lotutako A funtzioa dugu, kasu honetan K momentuarekin lotutako aldagaia eta T-ren funtzioan izan dezakegu. Zer esanik ez bi hauek zuzenean erlazionatuta daudenez, orduan uin funtzioak halako informazio guztia badu, baita informazio guztia izango du honekin lotutako Fourierren garapena. Orduan, momentuen adierazpinean esan nahi duena da, hementxe X-en funtzioan daukagun uin funtzioarekin lan egitearen ordez, lan egitea zuzenean berri dagokion Fourierren garapenarekin. Eta horrek esan nahi du baita, guk erabiliko ditugun, magnituekin lotutako eragileak, orain ez direla X-en funtzioan izango, baizik eta K edo P-ren funtzioan izango ditugula.
Eta honekin batera baita aztertu dugu zein den gure ohikoak diren eragileen adierazpenak. Adibidez, momentuari dagokion eragilea dugu P bera, azken finean konstante bat, lehen X-ekin gertatzen zitzegun bezala, ez? Edo H barraka gauza bera. Eta orain bai, hori bai, X-ekin momentuekin, X-ekin lotutako eragilea, kasu honetan ja ez da izango X, zekaren funtzioan jarri behar dugulako, ze azken finean honen gainean aplikatu behar izango dugulako, X-en ezaugarriak aztertzeko, eta hoixe dugu I karekiko derivatua. Batzutan, interesantea dugu baita A, K honekin lan egitea, psi-ekin lan egitea baino. Orduan, gai honetan ja amaitu dugu, beraz, sendotu egin dugu, zeintzuk diren mekanika kuantikoaren lotutako oinarri, formalismoaren oinarriak. Beraz, oinarriak aztertuta ditugu, beraz, gure urrengo urratsa izango da, oinarri horrekin zer egin. Ze orain arte bai aztertu egin ditugula halako uin funtzioak, orokorrean hitz egin da, baina oraindik ez dugu aztertu, ez dugu garatu, analitikoki eta zehaztasunez halako Schrödingeren ekuazioa edo Hamilton-Darren autofuntzioak. Bai orokorrean esan dugula Hamilton-Darren autofuntzioak atera ditzakegula, baina nola? Nola atera ditzakegu Hamilton-Darren autofuntzioak? Beraz, falta zaiguna da, hementxe aztertutako hainbat oinarrien gauzak nola aplikatu. Eta hori izango da urrengo gaietan egingo duguna.